Gaur Euskal Herria Bilduko ordezkaritza bat etorri gara Incoesako beharginekin bat egitera. Hain zuzen be, Asier Arana Bizkaiko batzarkidea eta Arri Zulaika eta Nineu Gasteizko legebiltzarkideak. Zergatik, ba, uste dugulako alde batetik Incoesan gertatzear dagoena deslekutze garbi-garbia dala. Incoesan badago lana, Incoesan berez badago etorkizuna. Eta badago urte askotako esperientzia pilatua, baina ikusi dugu nola beraien, ba, bueno, etekin marginak mantentzearen eta handitzearen eskrupulorik bako enpresari batek, ba, zelan hori guztia bardin izan eta, ba, bueno, ba, lan jarduera hau eta lantegi hau Extremadurara eroatea erabaki dabela, ez da guztiz lotzarik eta eskrupulori gabe Madrilgo gobernuak eta erreformek horretarako izten dotziesan, ba, ateak aprobetsatuta. Konturik larrienetakoa gai honetan gure ustez da Bizkaiko Foru Aldundiaren erabateko utzikeria. Incoesako beharginek ateak sarratuta topatu dabez Bizkaiko Foru Aldundian, eta ondinoko be larriagoa dana, Foru Aldundiak duela 6 urtetik badauka indarrean foru arau bat, esaten dabena deslokalizazio kasuetan Aldundiak esku hartuko duela, interbenitu egingo duela, eta enpresak jasotako dirulaguntza publikoak erreklamatuko dituela eta alegin guztiak egin deslokalizazioa eman ez dadin. Ba, hori horregon arren, Jose Luis Bilbauren Aldundiak ez dau ezer egin. Jose Luis Bilbauk Incoesaren kasuan, beste kasu askotan lez, beste aldera begiratu dau, eta ez dau ezer ere egin Bizkaian gertatzen ari dan desmantelamentu industrialaren aurrean. Atzo bertan entzun gendun Jose Luis Bilbao esaten Bizkaian, ba, krisia amaitzear dagoela, tunelaren amaieran argia ikusten dabela, eta gaur galdetuko genioke Bilbao jaunari ia hau dan tunelaren amaieran ikusten daben argia, eta herrialdean daukan paraderoarekin, ba, ez dugu uste inundik inora ere Aldundia eta Eusko Alderdi Jeltzalea maila ematen ari danik. Beste aldera begiratzen ari da, eta hori guztiz salagarria da. Beraz, bueno, horregatik gaude gu hemen, beharginekin egongo gara, eta behar dan beste lekuetan Bizkaiko, kasu honetan Arratieko eta Bizkaiko, ba, sare industriala eta sare ekonomikoa defendatu egin behar dela aldarrikatzen. Incoesa ez itxi, Incoesa ez itxi, Incoesa ez itxi.